aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Senyor, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztizantzua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko alguztidu beti erekoa. Egizu gure gogoa zuri emana egonda dila beti. Zu jaun handi hori bihotz leialez eta garbiz zerbitza zaitzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, belauniko jartzen naiz ni aitaren aurrean, harengandik baidator aita izate guztia zelun urretan, eta eskatzen diot, bizkor dezala bere espirituaz, indartsuki zuen barne gizona. Haren aintzazko aberastasunaren neurrian, Kristo bizidadila sinistez zuen bihotzetan. Maitasuna izan dadila zuen sustrai eta oinarri. Horrela, gai izan zaitezten, santu guztiekin batera, neurtzeko eta ezagutzeko, zenbaterainokoa den, zabal eta luze, gora eta sakon, jakinduria guztien gai dagoen Kristoren maitasuna. Horrela jangoiko bete-beteagan beteko zerate. Gugan ari den indarraren eraginez, guk eskatu eta asmatu baino oparoago egin dezakeenari, eman bezaio aintza Elizak Kristo Jesusekin batean. Belaunaldi guztietan, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunak esana. Erantzun salmoa, jaunaren graziaz beterik dago lurra. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Postu zaitezte zintzoa jaunagan, zuzenak direnei dagokie ura gorestea. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Ospa ezazue jaunak kitaraz, egiozue soinu amarrariko salteriaz. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Jaunak zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion bere ikasleei. Lurrean, sua jartzera etorri naiz, eta nahiago nuke, dagoeneko sutan balego. Bataio bat hartu beharra daukat, eta zer larria hori bete artean. Lurrera pake ekartzera etorri naizela, uste alduzuen, ezetz diozuet, zatik eta baizik. Hemendik aurrera, bost bizidiren etxe batean, zatituak egongo dira, hiru biren aurka, eta bi hiruren aurka, aita semearen aurka, eta semea aitaren aurka, ama alabaren aurka, eta alaba amaren aurka, amagi arreba errainaren aurka, eta erraina amagi arrebaren aurka. Jaunak esana. Dezentetan aipatzen dut baino garrantzia handikoa da evangelioa irakurtzen edo entzuten degurarik modu zuzenean interpretatzea. Hau da, ez dezakegu evangelioa hartu eta literalki esaten diguna lehenengo begira da hortan entzuten duguna besterik gabe hola interpretatu baizik eta saiatu behar daukagu ulertzen Jesusek zer esan nahi digun testu hortan edo hitz horien bidez. Jakina beti Elizaren interpretazio esan genezake ofiziala daukagu, baina baita ere guk inarrak inbehar ditugu behar bezala interpretatzen evangelioko edo zein testu. Gaurkoan, esate baterako, bi gauza aipatzen zaizkigu batez ere. Lehenengoa, Jesusek esaten digu, lurrean sua jartzera. Etorri naiz, eta nahiago nuke dagoeneko sutan balego. Jakina, modu literalean, ez dugu entendituko, hau
osea, berezake nahiko erresa dela ulertzen, ohartzen baigera modu alegorikoan ari zaigula Jesus. Nola baitere, zu hori, batez ere nik ulertuko nuke bere maitasuna dela. Lehenengo irakurgaian, gaurkoan entzun dugun bezala, Jesusek erakarri digun gauzari principalena bere maitasuna da. Bere salbazio ere bai, bere berri ona, baino batez ere bere maitasuna. Eta nahi du maitasun horrek, modu alegorikoan jakina, dena kiskali dezala. Aiatu dadila pertsona guztietara denok senti dezagun bere maitasun hori. Gaurkoan hain zuzen, Frantzisko eta Santuak entziklika bat kaleratu du hortaz mintzatzen zaiguna. Dilexit nos, maite ginduen, maite izan ginduen, eta da Jesusen bihotzaren ingurukoa. Hain zuzen ere, Jesusen bihotzak gure gana duen maitasun hori nola bake adirazi nahi ez. 16. mendean, Jesusen bihotza agertu zitzaion, 17. mendean barkatu, Margarita Maria de Alacoqueri, Frantzin pari lemonialen, eta hiru ezaugarri bereiztu zituen Jesusen bihotzaren gan. Esan genezake, bihotzaz aparte, beste hiru ezaugarri bereiztu zituen eta hola deskribatu zituen Santa Margaritak. Alde batetik, gurutze txobat bihotzaren gainean. Bestetik, halako arantzazko kolo bat gurutzeren inguruan. Eta bihotzetik ateratzen zelarik sua. Horregatik, su hori, edo su horrek gaurko evangelioare gogora dakarkigu. Jesusen bihotzak halako maitasun izugarria dauka. Eta metafora horrek adierazten du suak. Eta nahi du su horrek dena kiskali bezala. Baina jakina ez dezakigu modu literalean eta ditu baizik eta alegorikoan. Eta gaurko evangelioan agertzen zaigun bigarren mezua, baita ere pixkat enigmatikoa da. Esaten baitigu, uste aldezue bakea ekartzera etorria naizela. Ez, ni dibizioa, zatik eta ekartzera etorria naiz. Jakina, hau modu zuzenean ulertzeko, gaineko testu guziekin edo gaineko ebagilio guziekin modu koherentean ulertzen saiatu beharra daukagu. Eta ez zingo genuke ulertu Jesusek nahiko balu bezala zatiketa. Bestetan beti eskartzen digu, elkar maitatzeko, elkarri markatzeko, adiskidetzeko, bakeak egiteko, esaten digu, aldarera joaten zelalarik, jainkoari zure eskaintza ematera, zure anaiakin, zure senideekin asarre balin bazaude, hau eta pakeak egizkizu senideekin eta gero zoaz jaunari zure eskaintza hori aurkeztera. Horregatik Jesusek ez du nahi zatiketarik. Hori ezin genezake modu hortan interpretatu. Jesusek pakea eta maitasuna nahi ditulako. Baina kasu hontan, Jesusek nola bakere deskribatzen du ze gertatuko den edo ze gerta daiteken. Esate baterako, Jesusek ere askotan aipatzen ditu persekuzioak. Bere ikasei esaten die, ni pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Edota pertsekuzioak izango dituzue, edo euneko halako jasoko dituzue, etxeetan, adiskidetan, eta persekuzioetan, persekuzioak, behin baino gehiagotan aipatzen dizkigu Jesusek, baino horrek ez du esan nahi, berak pertsekuzio horiek nahi dituenik, edo pertsekuzioak jasan behar izatea bere borondatea denik. Baino, nola bekene, bere ikasleei hori aurrera zentzien, gero kartatzen zelarik indarra sentiz ezaten. Prest edo zitezen horretarako. Eta hemen ere gauza beranik esango nuke. Jesusek deskribatzen du gerta daiteken egoera bat. Azken finean, maitasuna da importantena, baina hor ere badaude egia eta justizia. Eta batzutan, egia eta justizia defendatzeagatik egon daitezke zatik eta hoiek. Izan behar dute beti, gure partetik bintzat, maitasunez, baina Jesusek esaten digu gerta daitezkela olakoak. Ez, berak nahi duelako, berak beti bakea eta adiskidetzea nahi ditu, baina batzutan gerta daitezke. Edo gerta daiteke justizia edo egia defendatzeagatik halako zailtasunak edo zatiketak edo dibisioak gertatzea. Eskatzen dugu bada bere
hitzak argi eman dezaigula eta bere graziak indarra. Eta egin ditzagu orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki, gatazka, gerrak, gorrotoak dauden toki guztietan, jaunaren justizia, bakea, maitasuna, nagusitu daitezen, eskar dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Andres Zestau, eta Zestau Zubitur familiko hildakoak eta Juan Jose jaunak bere baitan hartu, eta handi gure alde egin dezaten, eskar dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzen egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Doa jauek bihotz zabalez eskaintzean jauna, egizu garbi egiten gaituen zure grazia lagun ospatzen ari geran sakramentuak bihotz berri gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko alguztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintzaudia gozen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez.
aldarean zure servitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzizio gure eta santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Andres Zestau eta Zestau Zubitur familiko itakoak eta Juan Jose. Arritzan zu zure horpegiaren argitan, errokizak izkiguaren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Tangoikoaren bitotxa. Zuketzen dezen duzuko dekartuaren Una hemen jangoikoaren bitotxa ona munduko bekatua jentzen duen azoriotsuak jaunaren maila deituak. Amen.